Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Zatozte gure goxotasunera, kalean ez da giro, hotz boladarekin hasi genuen astea eta hurrengo egunetan behintzat hala jarrituko du. Egunon bai, eta nola ez? Urte berri on. Ez, eire, ez. Ja urtarrilak 14 da, nahikoa da. 2 aste pasatu dira urte amaieratik, ze ez dakit, oraindik kontu horrekin zabiltzate bultaka? Urte berri on, Julen, urte berri on. Ametsak betetzeko eta hoe bat basean libreki amesteko agindu bat zerutiarra guduak eteteko eta modu bat minori dena desagerrarazteko. Urte berri on, urte berri on, urte berri on, zorion, zorion, zerota dakarzu aurton. Urte berri on bai, urte berri zarra edo urte berri ortodoxoa ospatzeko eguna da gaurkoa izan ere, Sobietar Errusiak ofizialki egutegi Gregorianoa 1918an hartu zuen arren, Errusiako Eliza Ortodoxoak Juliotar egutegia erabiltzen jarraitzen du. Eta beraz, gaur da urte berri eguna, Julen. Ara, urte berri zarra Errusian, Ukrainan, Bielorrusian, Georgian, Bosnia-Herzegovinan, Ipar Mazedonian, Montenegron eta Serbian ospatzen jarraitzen dute. Alare, urteak joan eta urteak etorri, urte zarra ospatzea erlijio kontua baino zerbait gehiago bihurtu da. Georgiar askorentzat, adibidez, urtarriaren 14 urte berriko eta Gabonetako ospakizunen azken eguna da. Urtarrilaren 14tik aurrera, jendea Gabonetako zuhaitzak eta dekoratuak gordetzen hasten da. Agur Gabonei. Garaia. Manez Julenekai Dezkaferik ez baina Maitasuna tonaka Baionako lehioan Noski gure egutegiari erreparatu ezkero, ez da gure logiketan sartzen urtarriaren 14ean urte berria ospatzea. Hori du logikak, ez dela unibertsala eta ez dela sekula izango. Hala ere gaur, urtarrilak 14 logikaren mundu eguna ospatzen dugu. 2008an UNESCOk filosofia eta giza zientzien nazioarteko kontseiluarekin elkartuta, logikaren munduko eguna sortu zuen logikak bizitza praktikoan duen garrantziaz ohartarazteko. Dataren aukeraketa 20. mendeko bi pentsalari logiko handiri egindako omenaldia da. Kurt Gödel, matematikari eta filosofo austriarra 20. mendean osatu gabetasunaren teorema landu eta logikaren azterketa eraldatu zuena. Eta Alfred Tarski, matematikari eta logikari poloniarra 1901 urtarriaren 14ean jaio zena eta Gödelen teoriak tartekatu zituena teoriak formulatzean. Equals 5 and I'm the love of your life 'cause if rain don't pour and sun don't shine and changing you is possible. No love is never logical. You built a giant castle with walls so high I couldn't see the way it all unraveled. Abesti honetan, Olivia Rodrigok dio maitasuna ez dela sekula logikoa. Beraz, gaurko saioa logikoak ez diren gauzei eskaintzea erabaki dugu. Ez da gure logiketan sartzen Nafarroan euskaraz ikasteko zailtasunak izatea. Duela 10 urte gaurko egunez, Nafarroa garaian euskararen foru legea aldatu zen eta D eredua Nafarroa garaiko sare publiko osora zabaltzeko proposamena onartu zen, Bildu, Nafarroa Bai, PSN eta Nafarroako Ezker Batuaren aldeko bozekin. Baina UPN eta Nafarroako Alderdi Popularren aurkako bozekin. Ara. Momentu hau betiko oroitzea Alla nostalgia del record i el demà hi haurà sol hitzeman
Ez da gure logikatan sartzen gazte erakunde bateko kide izatearren 8 urteko espetxe zigorra jasotzea. Gaurko egunez, 2012ko urtarriaren 14an, ertzaintzak ekaitz samaniego atxilotu zuen Gasteizen, segiko kide izatea egotzita. Epaia ezagutzen eskutatzea erabaki zuen gazteak eta bere aldeko manifestazioaren bukaerako ekitaldian jendaurrean agertu zen. El Corte Inglés salguneko balkoi batean kateatuta. Ondoren etorriko ziren herri arresi ugariren ernamuina izan zen, ezkutuan egon ondoren polizia behartu baitzuen atxiloketa ekitaldi jendetsu baten erdian egitera. Etsaiak ezito du gure elkartasuna, bere prepotentzia salbatu, herri gitxalan eginez. Inori eserkendu gabe geunea mantenduz, injustizien aurka gaude. Eskubide galbe, eutzi gogor gudare goze. Badakizu ezer ez den nire logikan sartzen? Bota. 111 urte bizitzera iristea. Bueno. Wow. Bueno, gaurko egunez duela 8 urte zen duzen Zhou Youguang. 111 urte eta egun batekin. Txinako ekonomialari, bankari, hizkuntzalari, sinologo eta argitaratzailea izan zen Yugano. Pinnileren aita ez izena zuen, mandarinenaren transliterazioa egiteko sistemaren asmatzailea izan baitzen. Ez dut esan dudan hitz bat bera ere ulertu. Ez baina normala da, ez? Hainbeste gauza izateko denbora ematea, 111 111 urtean askorako. Bizi oparoa. Uparo ez dakik luzea bai behintzat. 1948an Txinako Herri Errepublikak bere sistema hartu zuen estandar gisa. International Organization for Standardizationek, 1982an eta Nazio Batuen erakundeak 1986an. Aizo, gora zou. 你可以等我，以前我不懂得，未必明天就有以后。想念是会呼吸的痛，它活在我身上所有角落。哼你爱的歌会痛，看你的心会痛，连着我也痛。遗憾是会呼吸的痛，它留在血液中来回滚动。 Eta niri askotan horri zuriaren aurrean jarrita idazten hastea kosta egiten zait. Eta beraz, ez da nire logiketan sartzen norbaitek 10.500 horriko liburu bat idaztea, baina posible da. Gaurko egunez, zendu zen Anais nin. Idazle estatu batuarrak artista eta idazle asko izan zituen adiskide. H.G. Lawrence, Henry Miller eta Antonin Artaud besteak beste. Psikoanalisiaren, erotismoaren eta surrealismoaren eragina nabarmena da haren idazlanetan. Bizitza osoan zehar idatzi zuen Journals egunkariak da haren idazlan nagusia. 15.000 horrealetik gora dituena eta pertsonaia ospetsu askoren bizitzako xehetasuna kontatzen dituena. My Naisnin, my Angela Davis. She's my Jackie O, she's my Brigitte Bardot, my Candice Bergen, my Madame Butterfly. De toutes les femmes que je n'ai pas su aimer, tu es celle malgré tout qui m'a si fasciné. Sans un regard et sans même un baiser, j'ai tout imaginé, te voyant me toucher. She's my Josephine, she's my Marilyn. Ez gauza horiek guztiak ez dira gure logiketan sartzen, baina logikoena izango da behintzat irratsaioari hasiera ematea. Bai, hasteko eta bain, Arrate Hilaro etorriko zaigu, Txillardegi hausnartu saria irabazi du Hilarok, eta sari hori irabazteko egin duen, euskararen normalizazioaren inguruan, egin duen lanaren inguruan, hariko zaigu. Baita ere, azken egunetan bolo-bolo ebiliden dokumentala izan da Infiltrat, irukat telebista publikoan, Kataluniako telebista publikoan eginiko dokumentalari ere buruz egingo dugu, badulako zer esana. Izugarria izan da. Horrez gain, Akaitz Sarasola ere gurera etorriko da, klima aldaketa izango dugu izpide berarekin, orain batzuk, horrela dirudun batzuk, orain hasi dira kezkatzen gai horrekin eta. Eta Atlantikoa gurutzatu, eta Darien goian ingurura ere joango gara, antxe dabil, Inigo Asensio lankidea, eta bertan ikusten ari dena, eta bertan gertatzen ari denaren inguruan aritzeko aukera izango dugu. Askate izan, noski baiatz. Urtarriak 14 ditu,
eta aste artea da, gaur urte berri eguna baita ere. Zuekin, Julen, Goikoetxea horregoz urte berri hon? Egunon. Bueno, urte berri ortodoxo hon? Egunon. Egunon Eire Maia. Egunon. Urte berri hon. Bai, berdin. Eta nigo juri ez izar handia nauzue. Ongi etorri, bigarren berri on. kafera. Urte berri hon. Askok badakite nor zaren, bidestuetan zehar begiratzen, atzean beti atzean zer. Esan bezala ongi etorri guztioi, bigarren kafeak 888 du, urtarriak 14, goizak 10:20, gu hementxe mikrofono aurrean 3 gara, txatean gehiago, ze txateko mezu batekin eman nahi diot hasiera ofiziala irratsaioari asko gustatu zaidalako, idatzi digute hemen. Nere maite duta da deskubritza herriko ambulategian gimnasio bat dagoela, rehabilitazioa egiten ari garen ontzat, eta egia esan, egun hauetan ikusten ari gara, estatu batuetan suteak direla eta ez direla, ze arazo dituzten orain gaixotu direnek ospitaleetan arreta duina jasotzeko, eta ez gara konstiente ze zorte ona daukagun hemen gure osasungintza publikoaren sistemarekin bere goraberak alde batera utzita, noski baietz, Gorka, ados gaude esaten duzunarekin, maite duta deskurritza, herrian bertan badaukazula gimnasio bat osatzeko eta sendetzeko. Tira Julen, ausartuko zara, zure maite duta elkarroan atzera? Ez dakit maite dute zaden, edo bestela xelebrekeria edo gauza bat kontatuko dut, eta lehen da bizi galdera bat egingo dizuet. Ados? Eire eta Goiuriri. Badaukazu txakurrik? Tamalez, ez. Ez daukazu txakurrik. Vale. Egunen batean iritsiko da nire bizitzara txakurtxoren bat. Zer irudituko litzaizueke zuen herriko udalak zuen herrian bildugabe geratzen diren txakurkakak dauden lekuetan banderatxo batzu jarriko balitu? Esango nuke nire herrian behintzat udaleko urteko aurrekontua osorik erabili beharko luketela banderatxoak erosten. Ze txakurren jabe askok, eta ez dakit egunekotan zenbat diren, baina askok ez dute ardura hori hartzen, eta kalean uzten dituzte, berein txakurren kakak, eta ni nazkatuta nago, beti hemen ibiltzen naiz, humor amarilloko saio batean egongo banintzu ezala, saltoka, kaletik, ez zapaltzeko. Badago zuen herrian txakurrak beraria zibiltzeko espazio itxirik egoten dira horla
txakurrak ibiltzeko lekuak badago horrelako hori zuen herrian? Txakur parkeak, Txakur bai. parkeak, bai. Somaian dana da, txakur parke bat. Somaian uantxe bertan igual txakur gehiago daude pertsona baino. Osea, pasada bat da, nire, urbanizazio modu hortan hauzuan, askotan esan dut, elkartzea eta WhatsAppeko taldia da ekaela eta dana elkartzeko. Alde zo imaginatu, txondoko zelai horiek eta parke horiek nola dauden. Osea, pasada bat da. Así que ekintza zuzen hori. Bueno, ez dakit eraginkorra den. Zein da helburua? Ez dakit, kontua da, direla banderatxo, gutxi gora bera, 60 zentimetroko plastikozko tutu bat daukaten banderatxoak, eta puntan, banderatxo korri bat daukate. Orduan lurrean, belarretan sartzen dira, mendian, esate baterako hori da, lasterketetan jartzen direnak bidea markatzeko jartzen diren horietakoak, eta horiek belarretan edo lurrean sartzen dira, eta hor geratzen dira. Eta gure herrian, alegian, udalak erabaki hori hartu du, eta atzo aritu ziren banderatxo horiek jartzen, eta helburua akaso izan liteke, ez dakit, ondakio txakurkaka horiek jasotzen ez dituzten txakur jabengan, jarrera aldaketa bat sustatu nahi izatea, bintza, orain lehen fijatzen etzen edo jendea herritar batzuk ere mugietatik pasatzen ez badira ez dira konturatzen hor txakurkakak egon litezkela. Kasu orain denen biztan dago eta txakur jabe horiek akaso sentituko duten lehen sentitzen ez duten ez dakit presioa ditu edo zerbait egiteko. Ez dakit helburua zehazki zein den eraginduena bai bada jendeak horretaz hitz egitea. Zehatzotenen biztan zegoen eta jendea horretaz ari zen. Kalean, denen ahotan zebilen kontua zen, batzuk aldeko jarrerarekin, besteak kontrako jarrerarekin, baina nik ez nuen sekula horrelakorik ikusi, txakurkakak markatzeko sistema hori ikusi, eta izu, bitxia iruditu zait, eta gero bakoitzak izango du bere iritzia, baina horixe. Zek koloretakoak dira? Gorriak. Gorriak, orduan nik erosiko nituzke gorri horiek, eta hori ez gain, adibidez, urdinak, kalean pixa egiten duten pertsonak, hori baita konsiente izan daitezen zenbatek egiten duten pixa kalean, eta baita ere, hori erakusteko, hori ere nazkagarria dela, eta agian ez dela ikusten txakurkaka bat ezain beste, baina nazka ematen duela, eta hementxe guri gertatzen zaigolako hemen estudioaren atarian astelenean etorri, eta horrela putzu eder bat topatzea batzuetan, norbaitek pixa egin duelako gure estudioko atarian, beraz hori ere markatu egingo nuke. Esan duzu aurrekontua handia beharko duzula banderatxotarako. Ez dakit dana da, lehen da biziko gaua igaro da, ez dakit banderatxoi bere lekuan jarraitzen ote duten, ze horrelaxe hartu eta erres kentzen dira. Beraz, kontatuko dizuet, eguneratuko dizuet informazioa, nola dagoen. Galdetu Hernani arrei esaten digute, ez dakit Hernanin bereziki zurrunak diren txakurkakekin edo zer, nik entzuna daukat kalean pixa egitearekin isun mordoa jartzen dituztela, beraz, horregatik izango da, ez dakit. Eta ire, zer maite duzuzuk edo zer da zerbait ezakizuna maite duzun, ala ez duzun, ze Julenek hori egin dugu. Ez da hain ona izango, gaur. Baina maiteet, arratsalde gau parteko sortzitan atea eta buelta atematea kaletikan, ze ez da inorreoten. Eta urtza zait, hor buelta atematea ateatzia, gau ez, eta, nire kaskoekin, aurikularrekin, musika entzuten. Atzo nintzen Zumaiako portuan buelta atematen olaian disko entzuten. Eta maiteet momentu hori, ez da inor, eta Zumaiko portuak hor badaka barra moduko bat, bere izteula ibaia, herrioa, eta bestaldean herri osua. Eta gusto bat emateit hor barran bakar-bakargan ibiltziak, eta herrio bestaletikan hor daun mugimendutikan banatzia, eta berizketa hortan hor ibiltziak asko maiteet. Eta hori da nire leku guztekon, eta hori da nire maite duta.
Nere maite duta une hauetan bertan Bilbon batu diren amarnaka eta emarnaka emakumei, ze gaur hasiko da Mario López Lointek Gernikako entrenatzaile ohiaren aurkako epaiketa eta biktimari elkartasuna adierazteko elkarretaratze bat deitu zuen Gernikako sare feministak eta bertaratu dira, emakumeak esan dut nik, baina ikusi ditut irudietan, emakumeak eta gizonak daudela, asko direla elkartu direnak, eta izugarria iruditzen zait, jendearen erantzuna horrelako kasu baten aurrean, txalotzeko modukoa, pozen naiz, gaur hortxe Bilboko epaitegien goizeko 9:00 deituta zegoen elkarretaratzea, eta jendea bertaratu da, asteguna da, jende askok lana dauka gaur, baino jendea joan da, eta nere maite duta beraientzat, ze duela hilabete batzuk, ez hainbeste aipatzen genuen, ez? Zenbat unkitzen gintuzten Giselle Pelikoten epaiketan bertaratutako emakumeen irudiek, eta orain ikustea gurean ere horrelako babesa jasaten ari dela, eta hartzen ari dela Mario López salatzea erabaki duen gazteak, asko pozten gara. Eta maite dutak elkar banatuta, oaz, aurrera bada garaia eta. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Euskararen normalizazioan diharduten langileen motivazioaren gainean egindako lan batek eman dio Arrate Ilaro Etxebarriari Txillardegi hausnartu saria. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikarako sailburuordetzak, Gipuzkoako Foru Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendaritzak, Euskal Herriko Unibertsitateak eta soziolinguistika klusterrak antolatzen duten sariketa da, eta behin izenak ondo aipatzen hasita, Ilarok bere lanari jarri dion izen osoa ere aipatu behar dugu. Giza baliabideen kudeaketa euskararen normalizazioaren sektorean, talentua txikitzea eta pertsonen motivazioari eustea. Egin duenaz eta atera dituen ondorioez aritzeko, gonbidatu dugu Arrate Ilaro Etxebarria bera bigarren kafera. Egunon eta ongi etorri, Arrate? Egunon, eskerrik asko. Zer moduz gara? Ondo, nik ere maite egitut. Gauza asko. Kontatu nahi baduzu, bota zure maite dut. Ez dakite, pentsatzen nahi nintzen eta zaila da aukeratzea, baina igual gai honetara ekarrita maite ditut euskararen normalizazioaren alde modu batean ala bestean grinaz eta motivazioz lanean ari diren guzti horiek asko maite ditut. Maite eta estimatu ere bai. Erabat ados gaude zure maite dutarekin, eta nik bi galdera egin behar dizkizut, Arrate, eta zuk aukeratu behar duzu bi galdera horietako bat. Hauxe da hemen bigarren kafean 2025 urte hasierarekin hasi genuen horrela erronkatxoa. Zuk erabaki zein galdera erantzun, ze badakigu esan digute hainbat gonbidatuk galderetako bat agian tristea edo ilunegia dela, beraz? Zuk aukeratu. Lehenengo galdera, hau da, tristea dena da, tristea ez du zertan, baina lehenengo galdera da, ea nolakoa gustatuko litzaizuken zure hileta izatea. Hau da, zure funerala nolakoa irudikatzen duzun, zer gustatuko litzaizuken, ohituta gaude, hileta elizkizunetara, eta horixe da gurean ohikoena, baina aizu geroz eta ohikoagoak dira beste motatako festa batzuk, eta hainbat gonbidatuk esan izan digute, hondartzan abesbatza batekin. Gure zirkoa alokatu eta bertan parranda egitea. Beste batek ere esan digu, ez, nik nahi dut jendeak negarren egitea, nik nahi dut tristea izatea. Hori da, galdera bat. Eta beste galdera da, zure bizitzari buruzko dokumental edo pelikula bat egingo balute, eta pelikulak ezin du izan, jaiotzatik eriotzera arte, izan behar du
tarte bat soilik, hau da, ze tarte aukeratuko zenuken. 18 urterekin Bartzelonara ikastera joan nintzenekoa, edo 22rekin lehenengo aldiz etxetik kanpo bizitzan jarri nintzenekoa, edo izan behar du zure bizitzako etapa bat. Beraz, zure esku orain, bi galdera horietako bat aukeratu eta erantzuten oski. Bueno, haze bi galdera, ez dago erreza, uste dut lehenengoari erantzungo dio dela. Lehenengoa izan denez, pentsatzeko pixka tarte gehiago izan dut, eta ez diot buelta gehiegi eman oraindik, behar bada guztiok eman beharko genizkioke bueltak ez, beranduegi baino lehen, baina nahiko nuke kantatzea. Kantatzea eta ez dakit, niri buruzko oroitzapen polit batekin egotea bertan daudenak eta bueno, ez dakit, batzutan lagunekin txistetzarrak eta botatze ditugu, eta halako txisteren bat gogoratu eta irribarre txiki bat eukitzea aurpegian, bueno, tristura, baina, bueno, momentu atseginen batekin geratzea eta hori gogoratzea. Bueno, kutsi dazu bidea Isabel antzerkilanean esaten zuten bezala, fitxerora, gordeta geratzen da erantzun hori, eta orain bai agian Julen asarretu egingo zait, ez bada, gara izasten, galdera serioak egiten. Galdera interesgarria dira, serioak izan edo ez izan, eta akaso zuzenena sari bat jasotzen duen pertsona bati zorionak ematen hastea izango da, ez? Gero horrelakoetan bukaerarak utzi da erobaztu ingo zaigulako, beraz, arrate, zorionak txilardegi hausnartu sari hori irabaztegatik. Eskerrik asko. Arrate, euskararen normalizazioaren inguruan aritu zara, eta nik zure lanaren berri izan nuenean, eta sari irabazi zenuela irakurri nuenean, burura etorri ditzea lehenengo gauza izan zen, esan nahi dute, akaso helduleku honetatik nik gutxitan entzun izan dut euskararen normalizazioaren alde egin izan denik, egin zitekeenik, beraz, hasteko eta behin, ikuspuntua bera, jada bitxia egin zitedan. Konta iguzu, nondik sortu zitzaizun, badakit master amaierako lan batean oinarritua dagoela, baina helduleko horretatik aritzeko ideia nondik sortu ote zitzaizun? Bai, zuk esan bezala, enpresa zuzendaritzako master bat egin nuen, gaia igual ez da oso ohikoa, ez, euskaren normalizazioan, baina, bueno, ari ira enpresak eta honetan, eta batez ere giza baliabideen kontua interesatu zitzaidan, eta nire lanean ere, bueno, euskara teknikari askorekin aritu izan naiz lanean, teknikari izan da administrazio publikoan, zein euskalgintzan ari diren pertsonak, lantalde baten kudeaketan ere aritu izan naiz, eta bueno, baneukan buruan aspalditik pertsona horien zaintzaren kontua eta motivazioaren kontua, ez? Lehen esan dut, eta ez dut gezurretan edo esateagatik esan, asko miresten ditut, euskalgintzan ari diren pertsonak, ni euskalgintzan hasi nintzen lanean, urte gehienak eman ditut euskaltzalen topagunean orain taupan, eta pertsona askoren gandik ikasi dut eta bueno, estimatze ditut. Eta aldi berean, askotan Euskararen normalizazioaren ari garenean, hitz egiten dugu plan estrategikoi buruz, etorkizuneko ikuspegiari buruz, ekintzei buruz, ikerketak kaleko erabilera, motivazioa, bueno, gauza askori buruz hitz egiten dugu, baina behar bada ez dugu gehiegi hitz egiten, edo ez nik uste dudan beste, pertsona hoien egoerari buruz, motivazioari buruz, ez? Eta giza baliabideen kudeaketa estrategikoaren teoriek esate dutena da, edozein erakunderen helburuak betetzeko gako handietako bat, talentu hori edo pertsona horiek direla, ez? Eta sinisten dute horretan euskararen normalizazioan zer esanik ez, urratsak ematen jarraitzeko, honetan ari garenon bai motivazioa, bai talentua eta bai honetan jarraitza bera ere ezinbesteko faktoreak direla eta horri begiratzeko beharra daukagula. Orduan nire helburua zen gai honi erreparatzea. Nik lana aurkeztu nuen bere gauza honekin eta hobetzekoekin, argita garbi lan xume bat zelako, baina nahi nuen honi buruz hitz egitea eta zaintza honi erreparatzea. Gero aipatuko dugu, lan egiteko moduak aipatuko ditugu, atera dituzun ondorioen inguruan ere ariko gara, baina barneratuta daukate enpresek arrate, zu aipatzen ari zaren hau da, giza baliabideak ere zaindu behar direla, gero
enpresak lortu nahi dituen helburu horiek lortzeko bide horretan? Ez dakite esaten, ezingo dute esan besteek zer daukaten, ez, barneratuta eta zerrez kontua da, kasu honetan helburu nagusia euskararen normalizazioa bera dela, eta horren barruan, enpresa edo erakunde horien barruan, aipatu ditzakegu irabazi asmorik gabeko elkarteak, euskalgintzako enpresak edo administrazio publikoan euskara zerbitzuak eta eurak baita ere, ez? Baina azken finean helburua da euskararen normalizazioa. Orduan, erakundearen helburu hori lerratzen baldin bada ondo langilearen helburuarekin, errazagoa izango da eragitea eta helburu horietara iristea. Hori izan apur bat teoriaren oinarria. Gero ja erakunde bakoitzak zenbateko zaintza daukan langileengan, ez ni atrebitzen esaten. Nolabait ere, sari banaketa egunean egin zenuen aurkezpenean, hainbatetan bereizten zenuen nolabait ere administrazio publikoan diarduena eta arlo sozialean diarduena. Hasieratik argi zenuen banaketa hori egin beharrekoa zela, alde batetik kaso perfil ezberdinetaz ari garelako eta zure lanak eskatzen zuen jardun eta behartzen dituen ondorioak ateratzeko beharrezkoa zen banaketa hori egitea? Bai, iruditzen zait, baietz, eta azken finean konturatu naiz hori baino gehiago dela, ez? Euskara teknikarion lana ezin dela zaku berean sartu. Danak euskararen normalizazioaren alde. Teknikari bakoitzaren egoera soziolinguistikoak nolabait asko eragiten du, bai motivazioan eta bai lanerako aukeretan. Ez da gauza bera euskalgintzako erakunde batean lan egitea, edo hizkuntza politikako sailburu ordetza batean lan egitea, non taldean egiten den lan eta helburuak oso lerratuta dauden euskararen normalizazioarekin, ez? Edo lan egitea udal batean edo sail batean, non euskara teknikari bakarra dagoen, eta erakunde horren helburuak beste batzuk diren. Orduan horrek adibidez asko eragiten duta, badaude bestelako faktoreak, iruditzen zitzaidan garrantzitsua zela banaketa hori egitea, eta hasieratik aldetegian banatu nituen alde batetik euskalgintzako elkarteak irabazi asmorik gabekoa, bestetik euskalgintzako enpresak eta azkenik administrazio publikoa bera. Aipatu dugu, master amaierako lan bat dagoela, guzti honen oinarrian. Konta iguzu, nolakoa izan den lana gauzatze prozesu hori, ez dakit, ikerketa lana deitu dakiokean, aipatzen ari zara, galdetegiak prestatu zenituela, galdetegi ezberdinak egin dituzula. Konta iguzu apur bat, nola garatu duzun lana? Bai, nik lehen da bizi giza baliabideen kudeaketa estrategikoaren teoriak eta aztertu nituen, eta zerrendatu nituen motivazioan eta talentu atxikimenduan eragina eduki dezaketen hainbat eta hainbat faktore, ez dakit dozenaka faktore ziren, egia zen. Eragiten dutenak motivazioan, kasu batzuetan onerako, besteetan okerrerako. Ez, faktore berak modu desberdinetara eragin dezakeelako. Eta euskara teknikarien artean zabaldu nuen galdetegi bat, 109 pertsonak erantzun zuten, askoz gehiago gara, eta horregatik azpimarratu nahi dut, interesgarria izan litekeela lanketa sakonagoak egitea, hau izan liteke abia puntu bat, edo txinparta txiki bat horretarako, eta 6 elkarrezketa kualitatibo ere egin dituen. Eta nire helburua izan zen apur bat egoeraren zertzelada nagusi bat jasotzea, eta lanaren bigarren zatian, eta nire ustez pisu gehien daukan zatia edo, zerrendatu nituen motivazioan eragiten duten faktore hori, eta kasu batzuetan hobekuntza proposamen batzuk edo egin dituen, eta lanaren bukaeran dekalogo moduko bat osatu nuen, euskararen normalizazioan ari diren pertsona horien motivazioari eta talentuari eusteko. Motivazioa da, Arrate, askotan entzuten ari garen hitza lan honen bueltan, langileen motivazioa. Pentsatzen dut, orokortu behar dela, ez azkenan ondorio batzuk ateratzerakoan orokorpen maila bat ateratzea ezinbestekoa da, baina pentsatzen du jaso dituzun erantzunetan ere galdetegi horiek eta erantzun dituzten pertsona bakoitzak motivazioaren inguruan izan dezakela pertzepzio bat, eta bera zerk motibatzen duenaren inguruan ere faktore ezberdin ugari azalduko direla.
Bai, baina batzuk badira orokor samarrak, ez? Eta egia da hobetzeko batzuk identifikatu nituela lanean, baina orokorrean galdetiak erantzun zituzten pertsona horiek adierazi zuten euren lanarekiko atxikimendu emozionala eta bokazioa bazituztela. Eta bereziki ondo baloratzen zutela euskararen normalizazioaren alde lan egitea, alegia euren helburu personal batekin lan egitea, ez? Eta euskaraz lan egitea bera ere. Orduan esango nuke motivazio nagusia hori dela, ari garela sinisten dugun zerbaiten alde lanean gizarte eraldaketa bat lortzeko non amets hori, ez? Etorkizunean posible izango litzatekeen euskaraz normaltasun osoz bizitzea. Hori da motivazio iturri nagusia, gero badaude beste lanarekin oso lotuta egon daitezkeen motivazioak, baldintzak, malgutasuna, ordutegia eta bestelakoak, baina nagusia hori dela esango nuke. Bokazioa, aipatu duzu, bokazioa lotu daiteke askotan ez dakite, akaso pertzepzio hori aldatuta daude, baina itxu-itxuan aritzearekin, neurria galduta askotan, burugalduan aritzea erabat lortu nahi den helburu horretara bidean, motivazio, ez dakit, extra motivazio maila horrek gero bestelako ondorioak ere ekarri ditzake, hau da, esan nahi dut, langilearen errendimenduan bertan ere ondorio negatiboak eragin ditzake, edo bokazioa, neurri barruko bokazio batez ari gara hizketan. Bai, azteko galdetegia erantzundako gehienek adierazi zidaten sektore honetan lan egin nahi zutelako hasi zirela sektorean lanean, ez ala besterik gabe kurrikulumak bota eta hemen aterrizatu dutela, baizik eta nahita bilatu zutela, eta gehienek etorkizunean ere sektorean jarraitu nahiko lukete. Hori alde batetik oso nabarmena izan zen, behintzat galdetegia erantzun zutenen artean, 9 pertsona horien artean. Baina egia da pertsona batzuek ere aitortzen dutela lotura afektibo horrek, ez, proiektuarekiko eta helburuarekiko batzutan nekea ekartzen duela. Eta aipatzen duzun neurriz gaineko horrek pertsona akitzera eraman dezake, nekatzera eraman dezake, eta orduan langileen kudeaketaren ikuspegitik, hitz egin da, pertsona horien zaintzaren ikuspegitik hitz egin da, hori da zaindu beharreko faktoreetako bat. Esate baterako, euskaren aldeko lan bat egiten dugunean, ze parametroren artean, arabera, egiten dugun horren balorazioa, zeintzuk diren espektatibak, zeintzuk diren lorpenak, gizarte eraldaketa batean lorpenak epeluzekoak izaten dira askotan. Orduan kontu zibili behar dugu neurketa sistemarekin langileek ikusi dezaten epeluzeko ikuspegi horretan ari garela eta ez presionatzeko langileak baita ere berehalako aldaketak lortzeko. Hori garrantzitsua da eta gero garrantzitsua den beste gauza bat eta bokazioarekin talka egitezakena da esate baterako batzuek aipatzen duten bakardade sentsazioa, alegia ez ikustea ingurukoengan, kasu batzutan arduradunengan, gainontzeko lankideengan euskararen normalizazio lan horren beharra, ez? Igual sentitzen direla, euren lana sobran dagoela hartu daitekeela, edo pasio horretatik ari zarenean eta ate baten kontra edo horma baten kontra ari zarenean inguruko jendea ez dagolako behar bezain sentsibilizatua edo kontzientziatua euskararen normalizazioaren behar honekin, horrere egon daiteke frustrazio bat epe ertain eta luzera. Ez naiz ari kasu guztiei buruz, baina hori ere errealitate bada leku batzuetan, eta horregatik esaten nuen zaintzari buruz ari garenean, egoera bakoitza erreparatu behar dela, eta bai, uste dut, euskara teknikari batzuek zaintza gehiago behar dutela, oso esparru isolatuetan ari direlako lan honetan. Motivazioaren inguruan hitz eginez jarraitu zarrate, lantoki berdinetan gertatu liteke, langileen motivazio maila ezberdina izatea, orain arte langileen inguruan ari gara, pixka foku enpresengan jarrita ere, enpresen ardura izan behar du langileen artean motivazio mailaren oreka hori bilatzen saiatzea, edo gabeziaren masomatzen baldin bada hori konpontzen saiatzea, ze ardura dute zentzu horretan enpresek? Nik uste dut badaukatela argi eta garbi giza baliabideen kudeaketa estrategikora bueltatzen bagara, erakunde batek langileak motibatuta baditu, langileak
prestatuta baditu, ez? Talentuz formatzen baldin baditu, egiten badu formazio horren jarraipen bat, egiten badu hobekuntza plan bat langile horrena, langile horiek joango dira autonomia hartzen, eta autonomia hartu ala baita ere horrek motivazioan eragiten du. Eragiten du baita ere helburu estrategikoetan, esate baterako erakunde batek urte berri batzuetarako plan bat egiten duenean langileen iritzia kontuan hartzea, ez? Eta langileek ikustea iritzi hori kontuan hartzen dela. Horrek ere eragiten du. Orduan, enpresaren ikuspegitik nire ustez ezinbesteko lana da enpresaren beraren helburuak hobete-hobeteko direlako. Alde batetik argi eta garbi, enpresa hitz egin da kasu honetan euskararen normalizazioari buruz ari garela berriro, baina gainera pertsonen zaintza ez dakit dut ja etikoki ere egin beharreko zerbait dalako, ez? Zure eremuan pertsona batzuk baldin badituzu, izan langile, izan voluntario edo izan bezero, berdin zait, pertsona horien zaintza uste dut badela gizarte moduan oinarrizkoa izan beharko litzatekeen zerbait. Baina, enpresaren ikuspegira bueltatuta, eraginkortasunaren izenean ere, ja nahikoa eta soberan justifikatuta geratuko litzateke. Eta gainera, erakundearen kultura, ez? Balore batzuk sustatzen dituen kultura bat eukitzea, non talde lana zabaltzen den, empatia zabaltzen den, entzutea, elkarrekin eraikitzea zabaltzen den, uste dut horrek ere laguntzen duela, eta erakunde batean bi pertsona motibatu eduki, baina 10 desmotibatuta edo baldin badaude, hor desoreka bat dago, eta horrek eragingo dio pertsona guztiei, lehenago edo beranduago. Orduan, bai, ez dut esan nahi miraririk egin daitekene kasu guztietan, baina bai, pertsonen zaintza ezinbestekoa izan behar dela edozein erakunderentzat. Askotan aipatzen den zerbait da, zerbaiten parte sentitzeak, ez, edo helburu bate lortzerakoan, horretan zure aletxoa jarri izanak, pertsona norbera hobeto sentiarazten duela. Lehen aipatu duzu, badirela, ez, bakardade sentsazioa izan dezaketen kasuak, zentzu horretan, zerbait egiten duzunean eta lorpen bat dagoenean horren parte zarela sentitzea, hori bakarka edo talde batean elkarbanatzeak ezberdin eragiten dio langileari? Bai, izaki soziala gara, ez? Eta orduan gizakiari, pertsonari gustatzen zaio komunidadeko kide izatea eta hala dela sentitzea. Orduan lorpenak ere taldean ospatzearen aldekoa garela esango nuke. Bai, zalantzari gabe. Eta orduan, kasu horretan egon daitezke bakardade horri aurre egiteko modu batzuk, ez? Aipatzen nuen adibidez, euskara teknikarien arteko sareak behar badaleku batzutan trinkoagoak izan litezkeela, edo euskalgintzan ari diren eta administrazio publikoan ari diren teknikarien arteko harremana ere apur bat trinkotu litekeela, errealidadeak hobeto partekatzeko eta elkarrekin hobeto eraikitzeko proiektuak, eta orduan, lorpen gehiago ukitzeko besteak beste. Arrate, akaso jarraien egingo dizuan galdera erantzutea ez zaizu errezena egingo, baina egin duzun lanketa honetatik ondorio orokor bat ateratzeko eskatuko banizu, gero xehetasunetan sartu eta akaso bi orduko saioaren labur gera dakiguke, baina ondorio orokor modura ze lerroburu utziko zenuke? Nik esango nuke orokorrean, eta lehen esandakoa, euskararen normalizazioen alde lanean ari direnek bokazioa daukatela beraien lanarekiko, eta hori gure mugimendu honek daukan luxu bat dela, eta luxu horri ezin diogula alde egiten utzi. Hori elikatu behar dela, hala izan dadin etorkizunean ere. Hau esan da, belaunaldi erreleboa ere gerturatzen ari zaigu, eta horrek eskatzen du talentu berria erakartzeko, edo, azkenean euskalgintzan lanean ariko diren pertsona berriak erakartzeko plan bat edukitzea, erakartzeko, gerturatzeko eta baita formatzeko ere, ahalik eta formazio sakonenarekin edo honenarekin etorri daitezen lotu daitezen sare honetara. Eta gauza gehiago ere esango nituzke, baina, ez dakit, behar bada horiekin geratzen naiz.
Aipatu duzun belaunaldi errelebori begira, hor sortu behar da, ez dakit, sare bat edo testuinguru bat edo sortu behar da, eta hori ehuntzea, bai, enpresen esku badago, formazio ere aipatu duzu, administrazioaren esku ere bai, hor egiturazko neurriak eta egiturazko esku hartzeak behar dira hor, egia da, ez dela arlo baten kontua bakarrik, hor arlo asko joan behar dutela elkar eskutik helduta. Bai, unibertsitateari buruz hitz egin dugu askotan, ez? Euskararen normalizazioan aritzeko berezko gradurik edo, ez? Atea irekiko diena gaztei ona gerturatzeko ez dago, beste leku batzuetatik iristen gara, orain master bat badaukagu, baina bueno, hortik egin liteke lan bat eta iruditzen zait beste gakoetako bat izango litzateke Euskararen normalizazioak behar dituela, bai administraziotik egiten diren lanak, baina baita euskalgintza sozial indartsu bat ere. Eta talentua bi horietan atxikitzeko eta oreka bat egoteko lan egituratu bat egin behar dela baita ere. Askotan soldaten kontua aipatzen da euskalgintzan, bada arazo bat leku batzuetan, bada handicap bat, eta uste dut administrazio publikotik ere badagola zeregina hori hobetzeko eta liberean kontua ez da bakarrik langileai eustea, ez? Langileek hainbat urtez, 20-30 urtez erakundean jarraitzea, baizik eta langile horien talentua edo garatzen joatea, motivazioa garatzen joatea, azken finean pertsona bat erakunde batean desmotibatuta edo baliabiderik gabe edo ezagutza nahikorik gabe baldin badago ere, ez du lortuko, bestela lortu lezakeena. Orduan bai, hainbat eragileren arteko lanetik egin beharko litzateke hau. Bukatzeko Arrate, elkarrizketan zehar pare bat aldiz edo aipatu duzu, hau badela nolabait ere zure lan hau badela hasiera moduko zerbait, honek jarraipena izan dezakeela, bi galdera batean, ez dakit jarraipen hori bera Arrate Ilaroren eskutik etorrikote den, edo Arrate Ilarorik gustatuko telitzaioken beste norbaitek abia puntu honi heldu, arimutur honi heldu, eta gaian gehiago sakontzea. Bai, niri gai asko gustatzen zait, baina norbanako bat naiz, eta uste dut talde lanaren aldekoa izan naiz beti, eta uste dut baliabide gehiagorekin eta ikuspegi zabalagoarekin, lan potenteagoak egin litezkela. Honek balio baldin badu abia puntu moduan, oso ondo, baina daukagu belaunaldi erreleboarena landu beharra, eta gaur egungo langileei behar bezala utzi behar hartuan bi gai horietarako behintzat, nahiko nuke, baten batek egiten dira gauzak, ez du nahi hemen natorrenik ni ezer salbatzera ez da hori, baina bueno, egin liteke zerbait gehiago eta asko gustatuko litzaidake horren berri izatea. Esan da geratzen da, muga botata dago, beraz norbaitek heldu nahi badio. Hortxe geratzen da, Arrate Ilaro Etxebarria giza baliabideen kudeaketa euskararen normalizazioaren sektorean lanarekin, Txillardegi hausnartu sariaren irabazlea. Mila esker, bigarren kafean egindakoaren nondik norakoak azaltzeagatik eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei eta segi gogor. Ondo izan. Eire Julen, gogoan duzue eke homo, edo eze homo frustraziona. Bai, ez? Bueno, entzulei badazpadere kontatuko diegu duela urte batzuk, emakume batek zaharberritu zuen herri bateko, Borja izeneko herri bateko elizako irudia, eta, bueno, zaharberritu zuen, eta itxura berri bat eman zion, eta itxura kaskarra esan dezakego, ez dut uste, aserretuko denik emakume gaixoak. Kaskarra esan da, ze egia da, irudi berriak ez zuela, zaharraren antzik, eta orduan viralizatu egin zen, famatu egin zen, eta gaur egun bisitari asko iristen dira eliza hortara ikusteagatik, eke homo hori. Hori da gutxi gora bera, ez da? Gertatu zena. Bai, bale, berri bat dago. Pirineotako herri batean, badaukate horrelako gertakari moduko bat. Zuen iritzia jakin nahi dut, ze bitxia da, benetan. Kontua da, ez dela,
norbaitek zarberritu duela eta gaizki zarberritu duela. Ez, Kaldearenas izeneko herri batean, badago Latre izeneko eliza bat, eta han, San Matias da herriko patroia. Eta San Matias da, adibidez, arotzen zaindaria, ez? San Matiasen irudia aldatu egin dute pixka bat. Eta San Matiasen aurpegia orain, ez da San Matiasena, da herriko enpresaburu batena. Bai, ikusiet, telebistan ikusiet. Gizon batek, enpresaburu batek, berak ordaindu du zarberritze lana. Elizako zarberritze lana, berak finantzatu du, ala erabakita, Eduardo Lakasta, izaneko enpresaburu batek, finantzak eta bere kargu hartu zuen. Eta ordan ze gertatu da, San Matiasen aurpegia, orain ez dela, orain arte irudikatzen genuen San Matiasena, orain da, Eduardo Lakasta honen aurpegia. Eta bizilagunak haserre daude. Bai, normala. Normala ere ditzen zaitzen edo esatea. Oso gorra da zure buruan pintada gigante batiteko eliza baten, Kontua da, badaudela herritar batzuk ados daudenak. Esaten dutenak, aizu, berak ordaindu du. Izango dira Lakastaren enpresetan lan egiten. Izango da, Elizaren berritze lanak berak ordaindu ditu, eta orduan, ez dute kendu San Matias. Kontua da, agertzen dela gizon hau San Matias bezala jantzita, eta orduan, San Matias egon, badago, aurpegia Eduardorena da. Eta ez... Benetan? Benetan. Kiston gorra da. Gero, herritarrek diote, beldur direla, ea orain baita, bihurtuko dute den, Borjan gertatu zen bezalaxe, peregrinazio gune, ea orain turistak joango diren, Elizan argazkiak ateratzera, San Matias delako honen irudiarekin. Batzuk erridikula diote, beste batzuk desastre hutsa dela, eta orain, zer gertatuko da? Hori da kontua. Ez dakigu zer gertatuko den, ze bizilagun batzuk esaten dute, salatu egingo dutela, Eliza badagoela babestuta, ondare kultural gisa. Baina antza denez, hain justu bera margotu duten zonaldea, agian ez omen dago babestuta. Kasualitatea. Eta orduan, hortxe daukate, enpresaburu baten aurpegia, eta gainera, enpresaburu hau dela urte batzuk. Epaitu egin zuten. Ez dakit, korrupzio kasuren batean, edo horrelako konturen batekin. Hor badek zer dagoen, ez? Zer? Txin. Diruaren hotxa. Bai. Lakastak esango zuen, jarri nire aurpegi hor eta egingo dizuet Eliza bat goiti bera berri. Bale, hori kontatu nahi nizen, zuen iritzia jakin nahi nuen, baina egia da goizoko amaikak direla, eta albiste seriagoen ordu ere, badela. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Esan bezala goizoko amaikak dira, eta bagoaz, azken ordua ezagutzera, Oinatz Eizpuru Lopezen eskutik. Egunon, Oinatz? Egunon, Goiuri, egunon entzule guztiak. Bai, gaurkoan hotza protagonista, eta hotzarekin batera suteak leku batean baino gehiagotan, agian larriena, Iruñeko planetarioan gaur goizean zazpiak bueltan abisua jaso dute Kordobilako suhiltzaileek bertaratu dira ikusi dute kupula sutan zegoela eta areto nagusitik kea ari zela etortzen. Nolabait kontrolpean dute aireatzen ari dira Iruñeko planetarioa, eta hala mintzatu zegu suhiltzaile burua. Topatu egin dena izan da sute orokor bat areto nagusian, eta orain egiten ari diren lanak batez ere da ariztatzea, zer azkenean estalkiaren temperatura nahiko altua izan denez, kolapso edo bertan bera erotzea arriskua sumatu denez, lanak kanpotik izan dira, eta batez ere hori orain da areto nagusiko sute aiaia itzalita dago, eta orain hori ariztatze lanak egiten ari dira, eta aldenean, balorazio horrekor bat egingo da bai. Horberaz, entzun duzuen moduan, aireztatzen ari dira, eta behin barrura sartzerakoan ikusiko dute, aztertu eta ikertuko dute sutea, zerk eragin duen, non izan den sorburu edo iturburu, eta ondoren bestelako balorazioak ere etorriko dira, baina momentuz, kontrolpean bai, baina atezuan daudela diote, aipatzen ari garen bezala bertan, suhiltzailek. Iruñean geratuko gara, hain zuzen, bertan duelako Nafarroako gobernuak hezkuntza departamentua, eta han erregistratu dute urtarrilaren 30 amarrerako
greba orokorra sindikatuek Nafarroako hezkuntza publikoan departamentuari jarrera itxia mantentzea leporatzen diote eta egiazko negoziaketak eskatu dituzte horren aurrean. Estelas, Elalab eta Komisiones Obrerasek egin dute bat, protesta egiteko, ikasturte hasiera konfrontazioz beterikoa izan zela gogoratu dute, euren aldarri etziela entzun kontseilariak irailean eta urrian egindako grebek ez dutela ezer mugituarazi. Gutxiengo ordezkariekin elkartu eta alde bakarrez hartu dituela erabakia salatu dute. Mobilizazio dinamikaren baitan, urtarrilaren 30 beraz, grebara deitu dute sindikatuek entzun duzuen modua. Eta begira gaude, Bilbon zer gertatzen den, bertako epaitegian gaur goizean sartu delako, Mario López Lointe Gernika Saskibaloi taldeko entrenatzaile eta kirol zuzendari oia adingabea zen jokalari bati sexu abusu jarraituak egitea egotzita. Ari dira epaitzen, Mario López epaiketa ateak itxita, biktima babesteko berbiktimizazioa ekidin ezina dela uste du mugimendu feministak eta aurre egiteko babesa ematen hasi dira bertan. Orain urtebete egin zen publiko kasua eta lehen egunetan klubak hartu zuen jarrera kezka handi eragin zuen. Erasotzailea bera jakinarazi zion klubari salaketa zuela bere kontra eta honek entrenatzaile kargutik kendu arren kirol zuzendari mantendu zuelako. 14 urteko espetxe zigorra eskatzen du fiskaltzak bere aurka. Salaketa jarri duenaren entrenatzaile izan zen honek 10 urte zituenetik 16 urtera arte egindako abusuengatik. Lehendabizi Allende Salazar eskolako Saskibaloi taldearen baitan eta ondoren Lointe Gernika fiskaltzak idatzian jasotzen duenez entrenatzaileak 31 urte zituenean neskak 13 eta neskak 13 entrenatzaileak 3 urtez bere etxera eramaten zuen aitzaki ezberdinekin eta han eraso egiten zion Mario López gaur esan bezala. Epeketa hori hasi da. 11 minutu lagunok hauxe beraz bigarren kafeako lagunei itzuliko diogu seinalea gero arte. Eskerrik asko oinatz, guk aurrera egin behar dugu, ze klima aldaketaz hitz egin behar dugu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira. Azken egun hauetan ikusi dugu sareetan bolo-bolo dadiela aldaketa klimatikoa kontzeptua edo climate change kontzeptua eta zergatikote bapatean kontzientzia etorri zaigulako eta konturatu garelako zertan ari garen eta zein ondori dituen. Bueno, ez dakit kontzientzia den kontua uste dut. Gehiago eragin duela dirudunen etxeak egin direla Estatu Batuetan. Eta gora egiten du alduen guztietan. Eta orain arte klima aldaketaren negazionistak zirenak hasi dira diskurtso aldatzen. Empatia basoa mozten hasi da eta zurekin amestu du gizonak. Zurekin, soilik zurekin. Eta horixe izango dugu izpide Akaitz Sarasolarekin. Dirudunak ez. Klima aldaketa. Egunon, Akaitz. Egunon. Ongi etorri, bigarren kafera berriro ere. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Ondo. Urtea ondo hasi. Ondo. Zu izango zara gainera hotza gustoko duten horietako, ez da? Oso gustoko. Ustez lehen urten deintzen genuela ontaz, baina nahiago bi kapa gehiago eman, ezin kapak kendu ibili baina. Bai, gustatzen pixkatotza. Bueno, pozik orduan gaurko eguraldiarekin, frisko kalean, gu hemen barruan behintzat goixo gaude, eta zurekin hitz egiteko prest, gai potoloa. Proposatu duzu, bai, mardula zeharo. Gai bat pixkat, ez dakit panikoa da nizan, baina beldur pixkat ematen du nahi tzetia,
denbora desenten amakin gai hau honea ekarri nahien, baina beti nundik heldu, nola heldu ez jakin. Eta bueno, lehengo baten animatu nintzen eta espero zerbait txukuna teatzea. Hasierako puntu baten behintzat, azkeneko hilebetetan irakurri duten hainbat titular edo, bueno, titularrek biltzen duten ideia azaltzen saiatuko naiz, oso ohikoa dalako titular oso bildurgarriak edo ikustea, baina aldi beren gero saiatuko naiz beste ikuspuntu positibogo bat edo ematen, ezta? Eta lehenbiziko titularra izango litzeke azkeneko egun hauetan asko ateatzen nahi dena da 2024 urtea izan dela azkena markada mende o registrok daudenetatiken beroena. Mundu mailan ja aro industrialean baino 1,6 gradu zentigradu temperatura altuagoa da. Hone guztiak esan nahi dunakin. Gero aipatuko du, baina Parisko itunean, kambio klimatikoan itunean adibidez, jarri izan muga 1,5 izan zen, eta gaur egun ja 1,6en gaude. Nun gelditzen die klima aldaketan aurkako edo politika guzti hauek. Aldi berean itxasoan temperatura asko jotzen nahi da, askotan karbonoa bakarri behidatzen dieu, kambio aldaketa klimatikoa izketan nahi ganen, egia da, karbonoa de hilo dala, hilotzen jarraitzen du, baina klima aldaketak gizakiengan eukiko dun eragina momentukoagoa nola da, gaur egun bizitzen egean ja, askoz garrantzitsua iruditzen zait, itxasoan temperatura eta adibidez, gero aipatuko dun, ezetasun maila, atmosferako ezetasun maila kontuan hartzea, ezta? Itxasoan ja 0,5 gradu zentigradu gehiago daude azkeneko hamarkadan baino, azkeneko 2 hamarkadatako media baino 0,5 gradu gehiago gaude. Eta ezetasunaren kasuan berriz 105 ezetasuna handiagoa da azkeneko 2 hamarkadatan baino. Azkeneko 2 hamarkada die 1980tiken 2020 hamarkada urte arte. Eta hone guztiak azkenen klimaren muturrekotasun hoi sortzen du, ezta? Azkeneko ezetasuna asko hilotzen balin bada eta itxasoa oso bero balin badao, muturreko muturreko klimak edo muturreko klimaren ekintza horiek, Valentziako danak edo Kaliforniako suteak ez daude erabaldotuta honekin, ezetasunakin, baina bueno, baita ere, askoz muturreagoko die. Orduan, askotan nik esaten dena, karbonoan konzentrazioa oso garrantzitsua da, baina gaur egun pixkat egoistaki behidatuta egualde baita, beste faktore batzu daude askoz garrantzia handiagoa dutenak zentzu hontan. Beste titular bat oso impactante iruditu zitzaitena izan zen, Espainia mailan, Espainiako estatuan, Euskal Herriko datuik ez eta aurkitu, horregatik Espainiako estatuan daukeun aztarna ekologikoa 3koa da. Honek esan nahi du, 3 Espainia beharko genitukela Espainiar guztin beharrak asetzeko. Wow. Esan ez dago hau da, honek zurreta lorruzten hau, nundik aigeak entzen. Nun daude minusen gu 3 neoteko. Adibidez oso beste datu oso garrantzitsua da, eta urten atea da, eta impactu handia aukidu, ez dakit aiatu dan leku guzita, o aiatu beharko luken leku guzita, baina adibidez, basoek daukean karbonoa xurgatzeko gaitasuna ere murrizten nahi da. Eta hau da adibidez, agronomian asko, kasu hauetan asko ez dia aipatzen, ez da interdisciplinadea erabiltzen eta gero azaltzen dira artikulo batzutan, ez dakit, kazetarian kulpa dan, o esplikatu dion zientifikoan kulpa dan, baina gauza raro xamarrak ateatzen die. Baina adibidez, basoen xurgatzeko gaitasuna gestionen arrazoietako bada, agronomian asko erabiltzen dan ley del mínimo de leif. Izena un lege bat, dala esan nahi duna,
irudikatzen da kupela handi bat bezala, eta kupelak dauzke ingurun oholak, ezta? Eta ohol bakoitza izango litzeke ura edo nutriente jakin bat. Eta kupela da urez beteta. Nutriente guztik, balin badaude, o faktore limitante guztik kasu hontan, balin badaude, maila berdinen, errendimentua edo benefizioa izango da denan berdina. Ze gertatzen da, nutriente bat edo faktore bat askoz berago balin badago. Zulo hortatik, osea, hol tarte hortan sortzen den zulo hortatik ura alde ingo da. Ez dakit imaginatzeko kapazak zeaten, baina, bueno. Saiatzen ari gara, Kasu hontan gertatzen dena da, karbono maila handitzen ari da, baina ziurrenik baso guzti hauetan ur eskasia gehiago sufritzen dute eta nutriente kantitatea ez da berdin hilotzen nahi. Orduan, karbono gehiago egonagatiken atmosferan, zuhaitz hauek ez daukea kapazidade gehiago, daukealako ur eta nutriente eskasi bat edo limitazio bat, karbonoa xurgatzeko garaien. Orduan, karbono gehioteak ez du esan nahi, askotan aipatu izan dalako, titula horrenek gero trasfondo badaukeatzen, askotan esaten dena bai. Karbono gehio daolako, honek efekto fertilizante izeneko efekto bat sortuko du, eta orduan gure landareria eta gure basoak askoz gehiago hasiko dira. Bale, txoin. Baina, karbono gehioteak beste guztin ez balin badu gainkarga bat ekartzen, eta gehiago esango dizut, ura eskasian sartzen balin badaz, eta askotan gerotak klima aldaketan aurrera junarren junagatiken ur eskasia hundik jenda, karbono gehiago eta ur gutxigo, atmosferan kantitate berdina jarritxiko duz, landareriak ez dauke kapazidade hoi karbonoi xurgatzeko. Eta beste titular bat oso garrantzitsua da, eta honi guztian aurren eta pixkatzuk esan dezunan kontra, hasierako sarrera hortan, gizarte honean aurrean zer, eta ikusten nahi geha, sensibilizazio asko gesten nahi dara. Inkesta bat atzo ikusi nun, Espaini mailan intakoa, 2019 euneko 35, zala buruz hain naiz, ez zitetelako garrantzitsu eritu datu zuzenako honeak hartzea, baina 35, pertsonen 35, galdetuen euneko 35, erantzuntzun klima aldaketa zala gizarteak 21. mendean zeuken erronka hundienetako bat eta asko kezkatzen ziona. 2024en handiken 5 urtera indako elkarrizketa edo inkesta berdinen euneko 16ak bakarrik esatezu nahi. Ni mundu hontan naholako eta asko kezkatzen diten gauz badalako igualdade baita, baina aldaketa hori ia erdira gestean portzentaje hori oso kezkagarri iruditzen zait. Ziurrenik esan behar da baita, gaur egun Espainian zoritxarrez Valentzian gertatu dana eta gero kontzientziazio o bildur maila hori behintzat haunditu ingo dala. Beri horrela izaten da, ez? Claro. Gertatzen zaizunean, bai, ez bakarrik gai honekin, izan daiteke segurtasunarekin edo danadalakoarekin. Baina da oso gugea generazio bat, nik konsideratzen nire generazioa bintzat oso bombardeatuak izan gehala, bai, eskolatik, txikitatik klima aldaketak ze garrantzi dauken edo zer arrisku ekarri izan, eta gara adibidez, nire inguruan bai sentitzen dutela, ez dut esango Ameriketako pertsona ezagun baten negazionismo maila dauken jendea, baina bai negazionismo maila puntu bat daukena, eta askotan entzun dut, bai, zu gatzezen nola esate zuen uri gabe geldituko ginela? Pues ez da ezer pasa goendiken. Ez da ezer pasa hemen. Gesten bali magea 1 kilometro bera, problemak eukitzen nahi die, udararo sortzen nahi die Espaini mailan problemak. Uste duzu sentsibilizazio kanpainen enfoke horrek kalte egin diola, ze orain aipatzen ari zinena, etorri zait burura antzeko zerbait gertatzen ari dela feminismoarekin eta sexu indarkeriarekin. Niri ere, ni harritu egiten naiz, nire inguruan eta nire adineko pertsonak guk txikitetik jaso dugu mezua, gure gurasok jaso ez zutena, dela emakumeatek eta gizonak, berdinak gara, berdintasunaren aldeko mezua jaso ditugu, arazo bat da genero indarkeria, eta hala ere orain,
badaude genero indarkeriaren negazionistak, eta inguruan ere entzuten ditu horrelako mezuak, kontrakoak ez da inbesterako, edo kontrakoak gehiagotan gertatzen da, eta hori etorri zait burura, ze antzeko zerbait da, oda sentsibilizazio kanpainak jaso ditugu, eta orain jarrerak, hala ere, sentsibilizazio kanpaina horiek badirudi, edo ez ditugula jaso, edo kontrako eragina lortu dutela. Bai, ez dakit oso ondo zergatik, ez dut ulertzen, baina nik uste dut bi fenomeno oso lotuta duena, gizarte bat, bai feminismoan ez zituak izan gehala, edo sensibilizazio maila handi bat jaso duela, beste aurreko generazioak eta aurreko gizaldiek lortu ez zutena, o jaso ez zutena, eta klima aldaketakin berdin, eta gaur egun bai ikusten dela nire ingurun bi aldia, eta askotan baina pertsona berdina dira. Bai. Orduan ez dakit, nik ez dakit horre erantzun baten, baina da nire barnean dauketen zalantza handi bat, sensibilizazio kanpaina horiek zergatik ez dutenin. Egia da, feminismoan gaianen sartuko, ni baso zainan, ez? Eta hortako etatzen naiz. Hori da. Baina bai uste dentela, klima aldaketan aurren asko zabaldudan ideia bat izan dela, sentsibilizazio kanpaina hauen nik uste kontrako eragin bezala, bai, eske guk sortzen dituen bi plastiko erreziklatzeagatik ez dugu ezer lortuko, ze ondon daun enpresa horrek gehiago ingo du. Bai, eta arrazoi daukat pertsona horrek, baina nik uste txikitik lan hori oso garrantzitsua da, eta txikitik egin behar dieda aldaketa horiek. Naiz ez da pentsatzen pertsona txikik kristoneri altza itxeko gaitasuna daukanek, baina nik uste bai norbanakok gauzak iten saiatuta gauzak lortzea da. Hor idealista edo utopia maila hortan nago indiken. Orduan nik uste olako sensibilizazio kanpainan akatsa baino gero dela aiatzen dizkigun mezuk, azkenen mezuz bombardatuta gaude erabat, eta nik uste oso kontzienteki daola jendea, iten kontrako sensibilizazio kanpainak olakokin esateko. Bale, ez, alperrik aizeaz, gero zakarrontzi guztitako leku berdina botatzen dute. Leku batzutan igual bai, beste batzutan ez, baina horrek ez du esan izuk ez dezunik ez errin behar. Ez dakit, hau. Nire pentsakera. Baina eske horrelaxe da. Nik uste dut asko zerrexagoa dela mezu horiek gizartearengan eragina izatea, askoz ez dakit salgarriago ditu, edo askoz ideia gehi handirik ez duena edo gehiegi pentsatzen jarri ez denarengan askoz errazago eragiten duela, ze sentsibilizazio kanpainan ari denak askoz lanketak gehiago egin behar du, ez askoz badirudi argumento askoz gehiago saldu behar dizkizula, zuri esfortzu bat eginarazteko, edo zu gorain arte egiten ez duen zerbaiten konsiente izateko, eta aldiz bestek esaten du. Bai, zu ari zara etxean hondakinak sailkatzen, eta zure etxetik 50 metrora dagoen fabrika horrek egiten duenak, zuk egiten duzun alegin hori ezer ezen uzten du, eta listo. Nik uste hori ez dela, jendeak ez duela pertsonala hartzen. Osa, gauza oso despertsonala dela, ez dola nerekin, ez da? Azkenean, ez dalako ne errealitatean parte ezela sentitzen, no? Ez dakit, zentzu hortan nik uste jende asko hori partzen zaiola. Osa, urruti da onzo zehala, eta ez dela benetako arazo bat ere bai, gero agobiantia dalako pentsatzea ere bai. Nik uste agobiatzeun gauza badalako, eta errexo bala hori ignoratzia eta realitate hori albo batean ustia benetan kontuan eukitzea baino. Nik uste hori dela gertatzen. Agobioan klabe hori nik uste oso garrantzitsua dela. Niri gertatzen zaite, entzuten dudanean, uda iristen denean, eta sekulako beroa egiten duenean, eta norbaitek esaten didanean, zek esatzen naiz, nire agaitzen zelakoa naiz, nahiago hotz pixkadekin, hobeto konpontzen naiz, gero udan bapatean 40 graduta egote baino. Eta orduan kexatzen naizenean, norbaitek esaten didan bakoitzean. Bueno, hoi izango da, zure bizitzako udarik freskoena, Da, hemendik aurrera, urtero, gero ez da berogoa. Eta ezin dut esaldi horrekin, badakidan arren, egia dela eta bide hortatik goazela, horrek sortzen didan agobioa, ikio egiten naiz. Berotu egiten zaitu. Egia da, oso faktore klabea hori ere bai. Baina egia da gero amurra mateula zuzaudela aldezuna egiten, eskala txikillo baten, eta gero da hola Taylor Swift egunean 40 hegaldi hartzen, eta ordu erdiko trajekto txiki bat egiten hegazkinean zuk 10 urtean kontsumitu. Eta ingles etortzen pollution.
Kutsadura. Kutsatuko zuna, baino. Barkatu. Zumaian inglesez pentsatzen dut, Zumaiarrek inglesez pentsatzen dut. Kritikabek inglesez irakurtzen dut Twitterren eta. Zeta generazioak. Hori aztarra ekologikoa da baita, inglesez pentsatzea hori era aztarra. International. Baina, bueno, hori, kutsatzeula ordu erdian zuk 10 baino gehiago ingozuna. O bizi guztian. Eta gauzoiek bai, ja, iteizula Bai. kontrako eragin hori izan duna, nik uste bai. Bueno, bai, baina hori ere bada modu bat, lehen aipatzen genuen bezala, kontzientziazio horretan ere, zuk ez dezu lortuko, ur boteia plastikozkoa erabili beharrean, erabiltzen balin baduzu, betiko kantinplora, etxean daukazuna, eta egunero hori, horrek ez du aldatuko, eta ia da, horrek Amazonek eragiten duen kutsaduraren, euneko 0,00000 izango dela, baina bada kontzientziatzeko modu bat, eta bada pertsona bakoitza kontzientziatuta egoteko modu bat, eta azkenean bakoitza kontzientziatzen balin bagara, bihurtzen da kolektiboa, kontzientzia hori nolabait, eta tira, bai. Bueno, barkatu kaitzu, ari zeinen izketak, eta segara gu hemen. Hausnarketa oso garrantzitsu eritze, zetik, bueno, nik ulertzez dituten gauz batzuk gola plazaratzea de oso ondo da. Gero, adibidez, nahi asko moskeatzen hauen gauz bada, eta guain, estatu batuak atea dela. Ez que, hasieran dena bota izkiaz zola. Bai, barkatu. Ez, ondo da. Baina, adibidez, guain estatu batuetan pasatzen nahi dan, izen estenun esango personaje famoso onena, guain Dinamarkai jake bota dio. Bai. Eta, bueno, hola saltzen dizutenen, bueno, esatzen gerra. Baina zergatik da, gerra hori. Daude hor material batzuk, norte globalako, ipar globalak erabaki dulako transizio ekologikoa deitzea da o deitzen dioten armatoste guztioi martxan jartzeko behar ditula mineral eta lur arraro batzuk eta hoiek lortzeko edo zer gauzikia daula. Orduan, Ameriketak bere transizio ekologikoa egiteko Groenlandia inbaditu, txikitu eta ustiatu behar balin badu, pues ustiatuko du. Horregatik ipar globala eta horregatiken bizirauteko edozein gauzingo du. Orduan, askotan, olako gauzak amorra emateitea, esaten duzune, bale, transizio soziala, o transizio ekosoziala, bale. Baina, olako gauzak sortu beharrean ezin ditu beste erabateko transizioak planteatu. Horregatik nahi adibidez oso garrantzitsua zait, eta iruditzait oso gutxi zabalduta dagoen terminoa dela, desazkundearena edo erderaz dekrezimiento hitza eta honek eskatzen duen edo babesten duen guztioi, ezta? Ez dakit, bueno, hitz batzuk daude hor oso representagarrik itetzen, erderaz ekarri dituz, zetik euskeratuta oso, bueno, netzako lotura galtze zuten edo. Lasai eirek ingelesez esango dizkego. Pollution. Eta desazkundeak babesten ditun edo bultzatzen ditun ekintzak izango lieke erderaz decrecer, desurbanizar, destecnologizar, despatriarcalizar, descolonizar, desmercantilizar eta deskomplejizar. Itz potolo guzti hauek Bazu bai. euskeratzen oso zailak dienak, oso saiatu nintzen baino esan. Ez baina oso nulertzen dira horrela esan da. Hola esan da. Jarri nahi dut Pedro Azpiazun bideoa, Pedro Azpiazu sailburuak desazelerazioakin 2017an eukizun sekulako eta barkatuko jazu, baina jarri ingo dut dalako zoragarria. Desazelerazio. Ez da erreza hau, desaceleración, ¿vale? Es que bai ba. Desaceleración. Horrelako, bai, Pedro Azpiazu bat egin digu oraintxe akaitzeko, baina bai, egia da, guk hobeto ulertzen ditugula jarraitu, barkatu. Ez, irudizetela oso garrantzitsua dela, ikuspuntu hontan da bakit norbanakon aldetik oso zaila dela gauza hau planteatzea, baina bai planteatzen hasi barra daukula, hainbeste lurra raro, hainbeste teknologia, hainbeste energia berriztagarri izena damakiten, ez hain berriztagarriak dien energiak, mugikortasuna,
bizitzeko era, kontsumoa, aisialdi, hain konsumista dan aisialdi hoi, gizarte bezala benetan planteatu behar dango. Bakit nik gaur hemen esan da ez dela zer aldatuko. Agian entzuten ari da, hau norbait bere etxean, gaixo dagoelako eskolan egon beharrean, unibertsitatean egon beharrean, lantokien egon beharrean, etxean dago, entzuten ari da, eta begiak irikiko zaizkio. Aberregia dan. Baina esan edetena da, benetan hausnarketa garrantzitsu bat daola esku arten, inbeharra da ona, ezin deu saiestu. Bueno, bai, saieste daukeu eta dena benetan gaizki da honen, hainbeste azken aldin, nik nire ingurun asko entzutenen izen, Twitterren asko hitz egiten da. Kolaksoa gertatu daiteke, batzuk esatu dure ja kolaksoa gertatu dela. Ja, gizarte postkolaksoan, bueno, ulertzea zuen, beste azpiazo bat egin zuen. Kolaksoan ondorengo gizarte baten gaudela. Eta benetan nik uste bai saiestea daukela elkarrizketa edo hausnarketa hau gizarte mailan, baina ondorioak okerrago izango diela. Eta gaur egun baliabidek nola dauden desazkunde hoi modu honen errespetagarrinen eta egokienen iteko, nik uste momentua guain dela desazkunde hoi iteko eta planteatzeko, eta ez emendiko 30 urtea benetan izurratuta ongo geanen eta ite dugu hilingo gea. Eta beste hitz bat, azkeneko bukatzeko, uste eta Itziberrak irresaro bedala. Argiako podcast baten guain dela aste batzuk esan zuen bezala, planetak ez gaitu gu behar, guk behar deu planeta, eta klima aldaketa hilko dun bakarra gu gea, eta planetak aurrera jarraituko du. Orduan, benetan izan behar dugu pixkat egoistak eta benetan bizitzen jarraitu nahi balin badeu, gure gizarteak nolabait aurrera jarraitzea nahi balin badeu, garrantzitsua da, goain gelditzea, eta esatea bera, hau eta hau, hemendiko 30 urtea behandu izango da. Eta zoritxarrez generazio batzuk ja salbatuko dira, baina nire generazioa ez da salbatuko. Eta ez denai jubilazio txar bat euki. O ez jubilazio bat. Jubilazio txarra izatekotan o ez iristea. Hori ere. Hausnarketa ederra, gaitz. Horrekin bukatuko dugu, agurtuko dugu zure tartea. Izan gaitezen egoistak mundu hobe baten alde. Hori da. Ederra da, eslogana. Eslogana. Bai. Baina egia da, ez orain serioski jarrita. Guregatik egin ez duguna ez ezagun urrengoen gandik egin. Horrelako mezuak. Baina egia da guk behar dugula munduak ez gaitula gu behar. Eta horixe hausnarketa ederra dela. Eskerrik asko gaitz. Gurera etortzatik beste behin, urrenera arte. Plazer bat izan da. Urbilegi gaude gezurretarako, urbilegi gaude baina edozein etxetan zindan eguan eguzki argitan hautsa izan.
irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira. Ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte, kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartu da. Ilusio guztienak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Tengo que partir mi corazón antes que yo, otros se fueron. Todos saben que las aves migratorias siempre encuentran el camino de regreso. Todos saben que las aves migratorias. Asko zarete, lehen aipatu dugun bezala, etxean zaudetenak, sukarrarekin, gaixorik, osatzen, horixe esan diguzu, beraz, zuentzat opari txiki bat daukagu. Bidaiatzea proposatu nahi dizuegu, sofatik mugitu gabe, badakigu nekatuta zaudetela, korputzean mina nabaritzen duzuela, beraz, piztu irratia, etzan, itxibegiak, eta etorri gurekin Darieneko oianera. El faro que orienta al náufrago perdido, solo busco futuro y horizonte. El faro que orienta al náufrago perdido. Urrearen museoaren ondoan, Bogotan, kafetegi dotore batean kafea dekantatzen ari dira alanbikearen antzeko tresna batekin. Paradoxikoki, hainbat sistema garatu dituzte azken urteotan goraka egin duen eta era berean 3 mende dituen kafearen negozioan. Tinto tradizionalaren lekuan, alaxe deitzen diote gure kafe amerikano edo kafe urtsuari, teknologia europar zein asiarrak agertu dira eta Kolombia hasi da garapen horren ondorioz, betidanik esportaziorako izan den kalitatezko kafearen zati bat mugen barruan mantentzen. Herrialdearen mugen barruan bizi den ekonomia da hein handi batean Kolonbiakoa. Izan petrolioa, atzerretik datozen diru bidalketak, drogak edo pertsonen salerosketa, dena gertatzen dira mugaldeko politika nahasien baitan. Eta gian muga horietan korapilatsuena da Dariengo oianean kokatzen den Kolonbia eta Panamaren artekoa. Ondobidean bizpahiru egunetan ura oinez zeharkatzen beharko nuke, begiak krisi migratorioan jarrita. Kolonbiako eje kafetero kafearen ardatza delakoan aritu naiz Darienerako bidaia prestatzen, Pereiran, eta azken egunotan Bogota hiriburuan. Ez dira migratzaileen bidearekin topo egiteko lekua proposenak, baina muga hori oinez zeharkatzeko burokrazia moteldoa eta giro hauetan topatu dut ostatua. Gaia ondo ezagutzen duten lagun eta adituekin datorrena aurrikusten saiatzeko, eta ingurune isolatu eta basatirako beharrezko material eta azpiegitura osatzeko. Baina gutxik ezagutzen dute zeharkaldia bera, eta urruneko kazetari batek ura zapaldu nahi izateak kezka sortzen dio hemen edonori. Baita neuri ere, eurena ikusita. Que las aves migratorias siempre encuentran el camino de regreso. Zeharkatuenetakoa da Dariengoa. El tapón del Darien deitzen diote latinoamerikarrek, edo la selva, besterik gabe. Oianetan oianena hau balitz bezala.
akaso bada, jaguarrak, pumak, sugeak, amildegia, aldatzbehera hilgarriak, gurutzatu beharreko ibaiak. Baina gizakiak egiten du batik bat arriskutsu darien, nekeak ere bai. Ipar eta Hego Amerika banatzen ditu eskualde honek, hainda basatia ingurua, ezen azken mendean 11 azpiegitura garatzen saiatu badira ere, proiektu bakar batek ezbaitu aurrera egin. Panamerikar errepideak zeharkatzen du kontinente Amerikarra Alaskatik Buenos Airesera, Argentinako hiriburura. Salbuespen bakarrarekin, darien. Eta oiana izandako kaleku garrantzitsua Kolonbiako gatazka militarrean, bai gerrilarentzat, baita honen aurka hainbat gobernu garatu dituzten indar paramilitarrentzat ere. Haien arrastoak dira egun, han topa daitezkeen indar paramilitar gehienak. Nada más que quedarme aquí, cuidando la raíz, cuidando la raíz, cuidándola. Y aunque a veces llores, tienen las flores que tener agua aunque no sea la justa, y es recurrente al lado de tu frente unos ojitos. Paradigma aldaketa. 2021 ezagutu nuen aurrez aurre Latinoamerikako migrazio krisia. Mexiko iparraldeko Torreon hirian, Estatu Batuetako Eagle Pass hiriko mugatik 500 kilometrora, gizarte zibila antolatuta zegoen migrantei oinarrizko babesa, jana eta edaria emateko. Migrazio bide osoan topatzen dituzte jangela solidarioak, migratzaileen etxeak, trenbidetara hurbildu eta poltsa jaurtitzen dizkieten bizilagun taldeak. Batez ere Mexikon gertatzen dau, La Bestia trena edo trenak ezpaita bakarra, zeharkatzen dituzten milaka kilometroetan daude banatuta gizartearen babesgune hauek. 2021ko martxoa zen eta migratzaileek hainbat urte zeramatzaten migrazio baldintza zehatz batzuetan bidaiatzen. Gehienak erdialdeko Amerikatik zetozen, Guatemala, Honduras, El Salvador eta Nicaraguatik nagusiki, eta ia denak gizon gazteak ziren. Tenía que pasar y no pienso hacer nada más que quedarme aquí, cuidándola. Pasó lo que tenía que pasar y no pienso hacer nada más que Azpimarratu behar da Ameriketako hainbat herrialdek beste modu askotan migratu dutela, bestela ere. Euskal Herrian ere ikusezakegu Latinoamerikarren presentzia, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan esaterako atzerritarren ia erdiak dira Latinoamerikar jatorrikoak. Baina lurrez egiten den migrazio masiboa ari gara lerrootan, hegaldi bat erosteko aukera ekonomiko zein administratibo eta legala ez duten milioika pertsonez. Eta helburu bera dute guztiek, Estatu Batuetara heltzea. Amets Amerikarrak bizirik dirau, soilik interesdun berriak ditu. Paradigma aldaketa beraz 2021 urtearen bigarren lauhilekoan nabaritzen hasi zen. Migrazio ereduari dagokionez, aldaketa Venezuelari egozten zaio batez ere. Familia osoak hasi zirelako bidaiatzen. Senare mazte, seme alaba, maiz haur oso txikiak, aitona monak, lengusuak, koñata, batzuetan baita etxeko animaliak ere. Baina eredu aldaketa honekin batera jatorri maiztasuna ere etorri zen. Erdialdeko Amerikarren migrazioari Hego Amerikarrena batu zitzaion. Venezuelarrak soilik ez, Haitiarrak, Ekuadortarrak, Kolombiarrak, Brasildarrak, Txiletarrak, Perutarrak eta beste hainbat tokitako herritarrak hasi ziren migratzen. Baita herrialde hauetako batzuetara aurreko hamarkadan Afrikatik, Europatik eta Asiatik iritsi eta urte batzuen bueltan emari migratorio honekin bat egin zuten asko. Pandemiaren krisiak irintsi zituen eta Amerikako Estatu Batuetara jotzea erabaki dute. Migrazioen jatorriaren eta migratzeko familia ereduaren aldaketa honek jarri zuen hain zuzen ere pilpilean Dariengo oihana. Qué bonito fue vivirlo, tan bonito es recordarlo, volver a sentir cantar para bailar. Qué bonito
Alaxe esan zidan migratzaile Hegoamerikar batek iazko martxoan, gaiari buruzko dokumentala ontzen nebilela Mexikon. Mexiko hilgarria da. La Bestia, polizia migratorioa, droga kartelak, federalak, baiketak, ia darien bezain gogorra da, baina oiana zeharkatu duenak soilik daki bertan ikusten dena. La felicidad, qué bonito fue vivirte, tan bonito es recordarte, volver a sentir cantar para bailar. Mexiko hilgarria da. La Bestia, polizia migratorioa, droga kartelak, federalak, baiketak, ia darien bezain gogorra da, baina oiana zeharkatu duenak soilik daki bertan ikusten dena. Une hartan inoiz jakingo enuela pentsatu banuen ere, Dariengo zeharkaldiaren atarian naiz egun, tramite burokratiko eta bestelako baimenak konpondu nahiean. Bajo el aguacero de Colombia. Yo te vuelvo a sentir, qué bonito es volver a ti. Oiana eta Kolonbiako gerraren arrastoak. Lehen aipatu bezala, Kolombia eta Panama batzen dituen oiana da migratzaile gehienentzat Ipar Amerikarako aukera bakarra. Arriskuz beteriko zeharkaldia da, baina bereziki paramilitarren eta talde kriminalen interesek arriskutsu egiten dutena. Bertako egoera ulertzeko Guillermo Gerna irakaslearen gana jo nuen orain dela egun gutxi. Alemaniar arbasodun militarroia da, baita Antiokia, Medellin eta Pereirako unibertsitateetako irakasle erretiratua. Filosofia marxistaren jarraitzailea, abokatua eta nazioarteko zuzenbidean aditua. Kolonbiako gobernuen gehiegikeriak eta ustelkeria epeltasunik gabe kritikatzeagatik jazarri zuten. Oraindik eta arekin oso kritiko izanagatik, Álvaro Uribe presidente ohiarekin komunikazio zuzena du. Dena bizi izan du. Diktadura, gerrillaren sorrera, ustelkeria, bake prozesua, desagertuen eskubideak defendatzeko prozesu legalak. Eta azken urteotan, minetik eta distantziatik krisi migratorioaren fenomenoa. No está aquí mamá, no está aquí no, no está aquí mamá, no está aquí no, no está aquí mamá, solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo, no está aquí mamá, no está aquí no, no está aquí mamá, no está aquí no, no está aquí mamá, solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo, no está aquí mamá, no está aquí no, no está aquí mamá, no está aquí no está aquí mamá, solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo, no está aquí mamá, no está aquí, para cuando yo no esté. Gerna garbi azaltzen du egungo Darienen dauden indar paramilitarrak nondik datozen. Kolonbian bake negoziazioak egin ziren, desmobilizazioak izan ziren, estradizioak, baina asko hor geratu ziren, ala nola Otoniel, Dairo Antonio Usuga narkotrafikatzailea, autodefentsa gaitanistak, Golkoko klana deiturikoak, eta talde ekonomikoak diren beste batzuk osatu zituzten. Azaldu du abokatu kolonbiarrak, gaur egun talde horien helburua erabat ekonomikoa dela ziurtatzen du. Ez dituzte lapur eta soiak egiten, kokaina ekoizten dute, eta enpresak dituzte horretarako gasolina kudeatzen dute, beraz, talde hauentzat Darien fruta gustagarria da, eta gainera, migrazioen giza fenomeno hori maneiatzea eta gozatzea ahalbidetzen die. Pertsonen trafikoan enpresa garrantzitsuenetako bat dira azken urteotan, gizaki salerosketan ari dira, gerrarekin zuzenean lotutako fenomenoak dira. Dariengo eskualdeagatik eta migrazio krisiagatik egin ez den gerra da Kolonbiakoa, baina talde horiek, FARC, Kolonbiako indar armatu iraultzaileak, ELN, nazio askatzeko armada, Kolonbiako gobernuek sustatutako paramilitarren eta beste hainbaten disidenteak, hauek guztiak hortzeuden migrazio krisia areagotu zenean, zehaztu du Garnerrek. Testuinguru honetan egokitu zaien migratzea ia 2 milioi pertsonari azken urteotan, Dariengo oianean zehar. 11 arrazoi dituzte bizitza erabat arriskuan jartzeko. Ondoren, engainatu dituzten sentsazioa bizi dute maiz.
TikTok sare sozialean ikusitako bideoak edo beste une batean, estatu batuetara bidaiatu zuen auzokidearen testigantzak itxutu ditu. Eta itxuari oiana ilun. Ulisesen sindromea elikatzen doaz, oraindik, jomuga milaka kilometrora dagoen honetan. Quédate aunque el reloj se acerque al cero. Cuídate aunque sea contra el viento. Que si no veo lo bonito que es tenerte. Eta hantxe dago gure lankide Inigo Asensio Elurbide eta berari eskerrak hitz hauetan bertako krisia helarazteagatik. Ahora que se concentra en esta etapa de la vida. Pero aunque duela, aunque parezca que termina, yo te quiero siempre, yo jamás te dejaría. Cuídate, que yo no puedo hacerlo. Quédate aunque el reloj se acerque a cero. A lo mejor me muero. Cuídame, que yo no puedo hacerlo. Piénsame, que vivo bajo el mismo cielo. Cuídame, que yo sola reviento. Mírame, solo un último momento. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera, poesiaren egoe, sendimenduzko bertsoe kantzaldatzen zutena. Plazetako kantari, bakardadez josia, hitzen lioa Amaia, Paskalin eta Mirenen aita hilda. Salvadorren semea. Ikasia. Michel Aire Etxebarren, Salvador bigarrena hilda, 81 urterekin. Galetan gora, horroitzapen den gerora, iesetan... Eta bera ere, Urepeleko hartzaina, eta bertsolaria zen, bera aita bezala. Zer larretan, Urepeleko hartzaina, mendie galetan gora, horroitzapen den gerora, iesetan joan itzana. Bertsolaria eta lehiaketetako bertsolaria ez baitira. Gauza bera 1980tik 1986ra bitartean 17 aldiz lehiatu zen eta finalera iritsi zen gehienetan, baita 3 txapel jantzi ere.
lotura guzietarik, gorputzaren mugetarik askesen ditu nairi. Azkena txauela. Xilaba txapelketan ere bi aldiz aritu zen 2008an eta 2010an. Txapel hori ez gain, Arantxa Berri saria jaso zuen 78an eta Osinalde saria 81an. Sari ugari. Bortitzena iesetan joan itzana. Nonago, zer larretan, gure peleko hartzaina. Media Basken irakurri dugunaren arabera larun batean egingo dute hileta elizkizuna gure pelen, non bestela. Baina agian Julen interesgarriena aire aizpak entzutea izango da, ez da? Aitzaki ona ematen digu honek beraien musika entzuteko. Aukeratu ezazue batetik 10 zenbaki bat. 7. 7. Bale, zer Julen, hori esan bertzen duen? Telepatia. Bale, Bai. ba, beraz, 7. esan dutenez, aire aizpak taldearen gogo eta gorputzaren zilborresteak entzungo dugu. Ondo baderitzu behintzat. Bikate biak ebaki beharrezkoak, bat gorputzaren bizitzeko, bestea gogoaren askatzeko. Adizu ama badakizu, sortze berean zuri gorputzez, lotzen induen zilborestea, sendagileak nola eten zuen, lehenengo eten beharra izan zen, bizitzaren bizitzeko lehen legea, haurtzaroan titia eman zenidan, mutilzaroan eskoletara bidali, bizitzarako armak hartzearen, dena eskertzen dizut, duen balore guztian, nik aldudan neurrian, bainan gaztaroan amatxo maite, ohar zaite, benetan maite nauzun ama izan nahi baduzu, eta nitzu maitatzea. Ba, gaurko saioa agurtzeko doinu goxu hauekin agurtu nahi genuen eta kontatu nahi genuen Michel Aire Etxebarren, Salvador Bigarrena hil egin dela, ba, berari omenez entzuten ari gara aire aizpak, beraren omenez entzun dugu Salvadorren eriotzean, eta ez genuen aipatu gabe utzi nahi, baina gainean ditugu goizeko 12ak eta saioa agurtzen hasteko unea da. Hala ere, bihar hementxe egongo gara.
berriro ere. Egunero bezala goizeko 10:05 inguru horretan eta bihar asteazkena da. Horrek esan nahi du musika izango dela. Irratsaioko protagonista asteazkenero bezala izaten baitugu doinuetatik aratago tartea, zeinetan jendeak bere abesti kutxunak kontatzen dizkigun, edo elkarrizketa akustikoak. Julen, zein izango dugu bihar gure estudio, laborategi, irrati sortzarako espazio ederronetan? Bilbotik etorriko zaigu biharko gonbidatua, Asperen egitasmoa ezagutuko dugu, Borja Alonso dago, Asperen proiektu honen atzean. Bi abesti baditu, duela gutxi argitaratutako bi abesti baditu, Ibiltariarena eta Ausardia, eta hoi ez gain, bere proiektuaren ondin orakoak ezagutuko ditugu, bere musika egiteko modua arituko gara, kantu hau ez, ondo bidean, etorkizunen etorri daitezkeen kantu ez ere bai, eta nola ez, elkarrizketa akustikoa izaki, zuzenean bera entzuteko aukera ere izango dugu, beraz, biharko ere, bete-beteko etorriko da. Horixe entzule guk proposamena luzatuta uzten dugu, bihar entzun bigarren kafea, hemen izango baikara, musikarekin, efemerideekin, Josune Belez de Mendizabalen kontuekin, eta sekretua kontatzeko, maite duta kontatzeko, eta horixe, gerturatu, hauxe entzungo dugu, zuzenean. Sentzua aurkitzean esnatu aldatu ikus mira emateko itza besterik ez du baina falta zain abesteko ausardia izateko ausardia izan bada hain da ederra eguna non ez zaitudan ikusi ta ez zaituten zuen eguzkipean are askeago gara eta baina falta zain abesteko ausardia. Keep calm and bigarren kafea.